Mila eta bederatzireunetan hogeita hamazazpia, euskotarrentzat urte beltzilun, tristetan egargarria. Haus bi urturik utzi zutena, Gernika zoragarria. Euskorreliki maitatuenak gordetzen zitun herria. Apirileko ilarekin zan hogeita seigarrenean, hain justu ere perieguna astelen arratsaldean. Kale baserri milaka nahi gizatasun ederrean, plaza inguruan arkitzen ziran lengo ohitura zarrean. Kanpantorreko ezkilak hasi ziran dinbili danbala, goiko piztien motor burrunda entzuna zan bere ala. Emakume eta ume gaixoak kurriska zeriotela, eriotzari igez nairikan nora joetzekitela. Bersoz norkezan bomba txarraien indar gaiztoko danbarra, osorik etzuten utzi behintzat bizileku bat bakarra. Tadan asetu zuten garaian alde guztitik sugarra, errugabeko gisaixoentzat horra horrazken ederra. Biziziranak igesten zuten sute gizakar hartatik, ta hegazkinak tiro ta tiro etengabe goietatik, kristau gorputzak alde